seigarren aldiz, aurten antolatu ditugu Bertsozale Elkarteak eta Mintzolatik Xenpelar dokumentazio jardunaldik. Eta jardunaldi hauen helburua bada, dokumentazio munduan eta dabiltzen eragile guztin bilgune izatea, eta elkarren kezta konpartitzeko gune bat izatzea, eta urtez urte aukera horri erantzun geota zabala dago. Aurtengo gaia bada kezka nagusietako bat, zerbitzu publikoa ematea, herritarrei zerbitzu publiko ematea da artxibo eta dokumentazio zentro hauen helburua, eta Xenpelar dokumentazio zentroarena ere bai. Eta zerbitzu hori gaur egunean aksesiblena izateko teknologi berri bidez behar da, eta hor mundu handi eta zabal bat dago horren garapenean, eta bilatzaile ahalik eta modu erresenean bilatzailearen bila nolabait izateko gabiltza denok, eta zerbitzu hori ahalik eta eraginkorrena izateko esperientzia diferentien berri emango da gaur, Xenpelar dokumentazio zentroa hori Iametza enpresarekin garatzen ari da urte luzetan, interneten katalogo osua egotia, eta bilaketa horren barrun, lanketa horren barrun, bilatzailearen zea dago, Eta gaur, interesanti iruditu zaigu gai hori ekartzea, jardunaldi haueta, eta hori izango da gaur eskainiko dana. Liburu bila da, ahalegin desberdinean bateratze bat. Alde batetik, udal liburutegien sarea osatzeko, baina bereziki da herritarrak erdigunean jartzeko. Eusko Jaurlaritzak sortu dituen sare desberdinak bateratzeko ahalegina. 2004an sortu zen irakurketa publikoko sarea, batez ere udal liburutegiak egon dira, gero joan dira sortzen beste zerbitzu batzuk, Liburu Klik 2008an, gero e-liburutegia, liburu digitalekin 2014an, eta orain e-fil 2018an, eta liburu bila sortu arte, herritar batek behar zuen lau toki desberdinetan sartu zerbait bilatzeko. Eta baina liburu bilak ematen duena da aukera, toki bakar batean informazio hori dana eskuratzeko. Eta gainera, ez bakarrik ikusteko sarean dagoen ala ez, baizik eta eskatzeko eta bere etxean lortzeko. Batzutan zuzenean era digitalean, eta beste batzutan bere liburutegiaren bitartez, liburu fisikoa denean edo bideo bat edo DVD bat denean. Urte batzuk pasa ditugu lanean proiektu horretan, baina aipatu dugun bezala izan da lehenengo fasea. Lehenengo fasea esan metabilatzailea sortzea. Lau datu base ezberdin batzeko eta erabiltzaileak erabiltzailei informazio eskuragarri jarri modu erraz batean. Eta bigarren fasearekin ja hasi gara. Orain da erabiltzaile ditugun aukerak, bilatzeko informazio erreserbak, maileguak egiteko, online zerbitzuak egiteko, liburu bilatik bai aukera izango dugu denok egiteko. Helburua interfaz bakar baten bidez erabiltzaileak eskura izatea Artiumen ondare artistikoari eta ondare dokumentalari buruzko informazioa. Bateratze prozesuan pentsatzen hasi ginenean aukera desberdina aztertu genituen eta oso interesgarria iruditu zitzaigun Finlandiako liburutegi artxibo eta musei buruzko informazioa ematen duen FINA proiektua. Haiek bufain erabiltzen dute eta guk ere bilatzaile bera erabiltzen dugunez, ohartu ginen hasierako ideia hura gauzatu zitekeela eta proiektuaren diseinu eta egitura finkatzen hasi ginen. Orain arte, museoan informazio hori zegoen zakabanatuta hainbat datu basetan, horre berekin dakarren guztiarekin, informazioa errepikatzea, arazoak erregistratzerakoan, eta bai kudeatu eta ustiatzerakoan. Eta horretarako egin duguna da museoak programatzen duen jardueran guztien analizi zehatza. Jakiteko zer bilduma sortu behar genituen, bildumen arteko loturak eta planifikazio koherente bat imatea. Azkenean, da lehenengo fasea eta uste dute
erabiltzaile bat etortzen bada eta artistari buruzko informazioa nahi badu, lortuko du zer artelan dauden, funts bibliografikoak, liburuak, prentza artikuloak, aldizkari artikuloak, komikiak, baina bai horren inguruan egin diren jarduerak eta atera diren argazkiak. Bilketa egitasmoa da, iparraldean dauden Euskal Liburutegien katalogoen biltzia hori lehen gauza. Gero hainbat informazio ere emaiten dira katalogo hortaik bada agenda bat, badira artikuluak eta beste hainitz informazio. Baina eduki nagusia da katalogo bateratu hori. Beraz, bildu ziren ogoi bat liburutegi horien katalogoak eta bilaketa tresna bat eskaintzen da beraz publiko zabalari, erabiltzaileari. Klik batez, beraz, atxeman ditzan lurraldeuntan, erran nahi dut iparraldean, den dokumentazio hori. Eta gure xede nagusienetan da, bereziki, Pariseko liburutegi nagusian diren Euskal funtsen sartzea atari horren baitan. Beraz, liburutegi nagusiak baditu tresna berri batzu, eskaintzen dituena, gu bezalako liburu zainer, eta nahi gintuzke tresna horiek erabili, horietaz jabetu pixka bat, eta sekulako aukera baginuke, ordean, Parisen diren Euskal funts sahar eta berrien sartzeko bilketa atarian, eta horrek aukera eman lezake erabiltzaile horori, gisa batez funts bateratu baten ikustea, hala ez delarik realitatean, baina beraz bilaketa aberats baten egiteko aukera eman lezake. Alde batetik azaldu dugu solar bilatzailea zer den, eta ze lekutan erabil daiteken direla batez ere testu masa handiak edo erregistro asko dauzkagun ingurunetarako. Eta hitzaldiaren bigarren partean pixkat kontatu dugu, hau da, bilatzaile bat martxan jarri nahi baldin badu ze urrats jarritu beharko genituzke. Beti gomendatzen dugu hasiera batean gutxienez gure beharren edo nahien azterketa sakon bat egitea, softwarea aukeratu baino lehen eta zer baino lehen, eta gero softwarea aukeratzen denean ere nolabait bilatu nahiko dugun edo bilatzailearen informazio pixkat azterketa oso zehatza egitea beti aldez aurretik. Pixkat hori da, gero, behin software aukeratzen dugunean, bai landu behar direla bereziki ondo nolabait beharrezkoak diren esportazioak, hau da. Baliabide desberdinak sartuko ditugu gure bilatzailean, eta da, hortarako ezinbestean esportazio batzu beharko ditugu. Bai aipatzen dugula dela, oso garrantzitsua dela, esportazioik bereziki ondo egitea eta zaintzea.